izenarena, nire izena. Hiltzen naizenean, idatzi zuen Gabriel Arestik, 1962an edo 3an. Ni hiltzen naizenean egonen da, lauzaren gainean eskribu hau. Hemen datza Gabriel Aresti Segurola, Goian Bego, Pérez y López, Marmolistas, Derio. Bizkaiko bibliotekan ere egonen da, deskomekatzen ezpanaute, liburu bat, behar bada, ez da segurua. Inork letuko ez duena nire izenarekin. Eta gizon batek esanen du kardanberak loratzen direnean, nire aitak esate zuen bezala, nik ere Andre bat etorriko zait, done santuru oro lore koroa batekin. Jainkoak ez dezala nahi, Bilboko karrika bati nire izenik eman diezaiotela. Ez dut nahi, bizargile ordi batek esan dezala, ni Arestin bizi naiz, anaiaren koñata nagusiarekin badakizu maingua. Batzutan errantzaharrak erratzen dira. Pentsatzen dut nire izena, nire izana dela. Eta ena izela ezer, ezpada nire izena. Urte batzuk geroago, 1974an, Ruper Ordorika, bisitan joan zitzaion Gabriel Arestiri eta zertan zan galdetu eta zer idazten ari zen. Nire iturria agortu da, erantzun zeion Gabriel Aresti. 1975ko maiatzaren bostean hiltzan. 1975ko maiatzaren bostean. Gabriel Aresti, euskal poeta hiltzaigu 52 urte bete baino lehen. Idatzi zuen Juan San Martinek egunkarian. Poeta handi bazen, mundu hobeago baten alde sufritzezuna. Hizkuntza, herria, eta batez ere langileria zituen maite, eta berengatik edo beren alde sufritzezuna kantatzezun gauza zelaiak, errazak, zeinek konprenitzekoak idatziz. Eta etorri zen, haren jaraunzila, haren oinordetza, haren poltsa zabaltzeko tenorea eta orduko idazle, musikari gazte batzuek, haren euskara klaroa, eta haren irila, ziutatea, Bilbao, jaso genuen. Hiri bat, nun erdoilaren tristeziarekin batera, udazkenetan lanburua den soineko.